Bai. Igual jeitzi pizkatxo bat. Bai, a ver. Txaron, Bai. Bai, epa. Igual Bai, kaixo. Bai, orain, nobeten zuten da hor. Bai. Ez dizugu buruko minen diri jarriko. Vale, kaixo. Ados, horrela ondo? Vale. Ados? Vale, emango diogu hasiera gaur arratsaldeko topaketa honi. Eta, bueno, hasteko eskerrak ematea gaurkoan gratu zareten lagun guztioi, islariei eta Murriko Gazte Asanbladari, espazioa eta etxea usteagatik. Eta, gainera asteburu honetan agenda bizia zegoen, eta, islariak lotzea eta nahiko zaila egin zaigu eta azken unera arte inkognitekin ibili garen arren. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilutik topaketa hau bultzatu nahi genuen eskualdeko inguruan mintzatu gaitezen hasteko eta pizkate gogoeta egiteko, esperientzia desberdinak partekatzeko, horretarako gaurkoan 3 gonbidatu desberdin ekarri ditugu gurera eta ikusteko eskualdean honen ondoren edo zerbait pizterik dagoen edo zer egingo dugun edo ea guri benetan boste axola digun. Orduan, pizkate azaltzeko gaur arratsaldeko menua zelako izango den, lehenik eta behin izango dugu solasaldia, horretarako 3 gonbidatu ditugu, orain aurkeztuko ditudanak, eta horren ondoren izango dugu pizkate mahai ingurua bertaratutako lagun guztien artean, eta amaitzeko izango dugu txikiren saioa. Eta, hasiera emateko, gaurkoan gurekin daukagu alde batetik Aritz Landeta Treceño, berak proiektuko kidea daukagu, eta orain azalduko digu zertan datzen. Baitere, Sugoi Etxarri Zabaleta, eta bera Euskal Herrian Euskarazeko kidea da, eta gero Mikel Saetxebarria Lafuente. Eta, Geruza proiektutik hurbildu zaigu, zertan ari diren azaltzeko. Eta, emango diogu hasiera edo izotza apurtzen hasteko, lehenengo galdera Aritzentzako izango da. Eta, ez dakite azaldu aldi guzune klak proiektua edo ekimena zertan datzan edo gako batzuk eman. Bai, berez klakek baitu batzutan jartzen dugu, gazte komunikazio proiektua eta bestea gazte ahotsa, ez? Eta abizen horietatik, ailegatzen gara, imaginatzera, gutxi gora bera zertan datzan proiektuak, ez? Helburua da gazteon bosgorailu izatea, batez ere, gure bizitza asko markatzen duen, gaur egun gure bizitza asko markatzen duen esparru digital batean, eta batez ere hori egitea bitartekotzarik gabe, inolako bitartekotzarik gabe, hau da gazte proiektu bat, gazteok egina eta gazteontzat egina. Eta hori da helburu nagusietako bat. Gainera, euskera hutsean egiten dugun proiektua da, batez ere nahi dugulako nolabait arnasgune digital bat sortu, eta hori da ere beste helburuetako bat. Eta gero ere, planteatzen dugu helburu politizatzaile bat edo, ez? Nahi dugu ere gure proiektuaren barrua, nolabait ikuspegi kritiko bat ekarri, guk ere gure burua ikusten dugu eragile sozial bezala edo herri mugimenduaren parte bezala, eta horregatik saiatzen gara bultzatzen herri mugimenduko eragile ezberdinekin elkarlana, eta hau ere islatuta agertzea gure edukietan, ez? Eta apur bat horiek dira gako nagusiak. Gero guk jarduna hasi genuen 2021ean, bazeuden aurrekari batzuk, gazte, topatu.eus, gazte sarea, eta bar, eta apur bat ideia horretatik planteatzen zen zer guztiz berria egitea garaietara egokituko zena. Eta 2021ean hasi zen jarduna, podcast formatuan. Bakarrik entzun altzen podcast formatuan. Horre eduki ezberdinak lantzen ziren, aktualitatearen ingurukoak, eta bar.
Eta ja bigarren denboraldiari begira, egin zen jauzi kualitatibo bat, irudira pasa ginen eta batez ere sare sozialetara, eta bueno, hor ja nolabait edukia diversifikatu genuen, lehen programa bakarra geneukan, astero ateratzen zena, eta pasa ginen, eduki ezberdinak edukitzera, klaketa, kultur esparruan dabiltzan bai talde eta abarren erakusleio izateko sortu zena, Kabala podcasta, igual entzutetsuena izan dena, eta beste zenbait, kultur gomendioak, musika gomendioak, eta bar, eta aktualitatearen inguruko ere beste zenbait gauza. Eta orain ja laugarren denboraldiari begira da beste jauzi bat ematea, ez? Eta klakek funtzionatzen du lan voluntarioaren bidez, militanten bidez. Orain gaude dozena bat inguru lantaldean, eta beste gabe norbait animatzen bada, norbaitek interesa badauka bertan parte hartzera, supongo eragile guztietan bezala, hemen ere ateak irekita dituzue. Eta hori. Zoragarri, orduan, momentu zibilbide motza, baina badauzka erronkak aurrera begira ere. Orduan, orain bigarren galdera Zugoirentzako da. Euskal Herrian euskaraz, eragile ezaguna da euskalgintzan, ibilbide luzea duelako, eta berriki jardunaldiak egin dituzue. Orduan, ez dakit, sesuku atera duzuen jardunaldi horietatik, edo horrengakoren bat aipatzerik zenuken? Bai, pixkat igual, komeni da kokatzea Euskal Herrien euskaraz bera ere ze momentutan dago, ez? 44 urte bete ditu aurten, justu azaren lauean gainera. Eta eragile historiko guztie bezala, bere gora berak izan dituzte, ez? Osea, izan ditu. Eta EH-ren kasuan, nahiko momentu bajuti gatoz, ez? Eta pandemia garaia aprobetxatu da, barne hausnarketa batzuk egiteko, eta aspalditik, edo, urte desenteetan esan dugun jauzi berri hori, ez, euskalgintzak eta hizkuntza politikek behar duten jauzi horren aurrean, edo euskalduntze olatu berri horren aurrean, EH-ek ze posizio hartu behar duen erabakitzen, ez. Astindu prozesu horretan, hartu den erabakietako bat izan da eragile independentista bezala posizionatzea garbi, ez, lehenengo aldiz. Eta, dauzkagun erronka guztien aurrean eta dauzkagun geroz eta aurkako faktore guzti horien aurrean estatu propioaren beharra, ez, independentziaren beharra, argi eta garbi zehatzea, ez, adiraztea, publiko egitea. Eta, definitzen dugu ez edozein independentzia, baizik eta Euskararen Errepublika behar dugula. Eta Euskararen Errepublika hori, xehetzeko, edukiz janzteko, topaketa hauek antolatu ditugu. Eta egia da, topaketetan gauza pila bat atera diela, eta ari pila bat, izan da baita aukera bat euskaltzale independentisten sare hori indartzeko aitzakia bat eta elkar motibatzeko. Eta, baina, ideien nagusien artean, igual 3 ekarri ditut, izan daitezkela pixkat, baita ere subjetiboak, ez dugulako egin horren ondorio eragile bezala ondorio nagusien zerrendatze bat. Eta, lehenengo ideia nagusia izango litzateke euskara zapalkuntza ardatz bat dela, argi eta garbi agiran utzi behar dugula, eta ez dela privilegio bat, ez, azken aldian pixkat sektore ezberdinetatik ikustarazten ari den bezala edo. Eta euskaldun bezala bizi garenak, eta euskaldun bezala bizi garenean hori bizitzen dugula, ez, eta hori bigarren mailako izate horri usteko estatu propioa beharrezkoa dugula, eta hori lortzen ez dugun bitartean jarraituko dugula, indartsuago daulago, baina beti bigarren mailako izaten, ez. Eta orduan bide horretan ezinbestekoa dugula alduntze bat, euskaldunok alduntzea. Alduntze hori izango dela kontzientziazio edo kontzientzia berpizte baten bidez, eta horretarako kaleak berreskuratu behar ditugula.
eta kaleko tasuna berreskuratu behar dugula, ez? Piskat, instituzionalizazio hori aipatzen da, baina nire ustez ez da instituzionalizazioa, baizik eta kalearen galtzea bat. Hori da lehenengo ideia, igual luzatzen egin naiz, baina, bueno, gero, bigarrena izango litzateke euskalgintza gainontzeko borroka emantzipatzaileekin loturak, aliantzak landu beharra dituela, elkar indartzeko, elkar baita ere ikusteko zapalkuntza ardatz ezberdinek zer duten komunean, zer ez, eta pixkat hortik konplizitate batzuk landu behar ditugula eta konfiantza bat, eta hori egonez hasi behar garela, ez, elkartuz egonez, eta hori da igual pixkat hartu dugun etxeko lanetako bat, baita ere. Eta hori, pixkat intersekzionalitateen bide hori lantzen hasi behar garela. Eta hirugarren ondorioa izango litzateke euskalduntze olatu berri horren aurrean gazteak behar beharrezkoa garela, motor garrantzitsua garela, eta gazte ikuspegi hori hartu behar duela euskalgintzak, eta badaude sintoma positibo batzuk, ez, gazte euskaltzaren sarearen sorrera, EHN bertan taldea guztiz berritu da eta gaztea gaude, eguneko egunean, beste eragile batzuetan ere erreleboa ematen ari da, hor aukera badugu, eta gazteen inguruan behar dela egoera errealaren, euskaren egoera errealaren kontzientziaren hartze bat, ez? Ze oso urruti dugu errealitatea, ez gara konstiente, gero aipatuko ditut gauza batzu, baina ez gara konstiente Euskal Herrian 50% bakarri dagoela de ereduan gaudenen artean 40% euskaldundu gabe ateratzen dela, Euskal Herrian 60% pikoak ez dakiela euskeraz, eta bizkat egoera erreala zein den kontzientzia hartzea, horien kausen inguruan politizatzea, eta borrokak piztea klabe berrietan, ez? Bizkat klabe eguneratuetan, narratiba eguneratuekin, eta hor klabetako bada eskola burbuila bat dela. Eskola burbuila bada, eta horren kontzientzia hartzea ez da bakarrik euskalgintzaren erronka, baizik eta borroka guztietan. Nik uste dut badago joera arriskutsu bat ematen nahiena, ez, institutuetan eta bar, dela gaztek lotzea autoritatea eta araua zuzentasun aurrerakoi horrekin, ez, euskeraz egin behar da, ez, feminismoa bultzatu behar da, eta lotzea hori gainditu beharreko arekin, ez, eta orduan pixkat hor badugu baita ere beste erronka bat, barkatu luzatzeatik. Ez, primeran, hirugarren galdera, Mikel Sarentzat, feminismoa, soziolinguistika, kultura eta pentsamendua gazteen artean sozializatzeko ikusentzunezkoen sorta plazaratzen zabiltzate, horrela dio Geruza proiektuaren aurkezpen webguneak. Orduan, ze ideia indartzu hauek nola garatzen zabiltzate edo nola ematen diezue forma egunerokoan edo? Bale. Lehenik eta behin eskerrik asko espazionetara gonbidatzagatik, eta gero pixkat hori. Ni ere bai markatu behar dut, natorrela Geruzakeko parte hartzaile bezala, eta hortik egingo duela ere bai ekarpena. Hori, Geruzak ditu markatuta hainbat helburu edo hainbat ibilbide espazio horretan eta grabaketa horietan gauzatzeko eta aurrera eramateko. Eta horre egiten duguna edo egin izan duguna orain arte izan dira eztabaida espazio batzuk ireki gure artean, hor bai saiatzen dela, ez, eztabaida espazio horiek seguruak izaten edo ahalik eta seguruenak izaten, baldintza batzuk ateratzeko eta ondorio batzuk ateratzeko. Eta gero ateratzen diren hausnarketetatik egiten da hori autokritika ariketa bat eta ere bai digeritze ariketa bat. Ez da soilik
esertzea hemen hitz egitea gure artean eta bakoitzak bere puntuak botatzea, baizik entzutea ere bai ondokoa beste ideiak, hori hartu autokritikarako baliatu eta ere bai digeritze bat ematea gerora begira. Eta hori ematen da, gehien bat hori ateratzen denean bideoa edo ikusentzunezko hori zuk ere ikusteko, markatzeko esan duzunean zauden edo aldatzen zaren ez, hori ere bai ikasten duzu espazio hauetan. Gero, hori da ariketa bat ere bai, elkartzen zara eta gorpuzten dituzu zure zapalkuntzak, zure minak, zure bizipenak eta egiten duzu konpartitze bat. Eta hori ere bai da, egin behar zaio editortza, horrelako espazioak sortzeagatik beharrezkoak direlako eta ere bai zaila delako batzutan hainbeste biluztea eta hainbeste gorpuztea ez, kamera baten aurrean eta jakinda gero ikusentzunezko hori zabalduko dela gugandik aratago. Eta gero proiektua eta espazioa dela euskaratik eta euskara sortuta. Eta hori da pixkat Geruzakek egiten duena. Zoragarri, orain ja 3 proiektu eta esperientzia hauek ezagututa, hasiko gara galderak denontzako luzatzen. Eta, zein ikusten duzue dela oraintze bertan ikusmeran dituzuen erronkak, ez? Osea, proiektu edo espazio bakoitzak buruan dituzuen erronkak eta aurrera begirakoak. Hasi nahi duena edo. Jorrituko dugu apurtxoa duintzat ordena. Eta beste gabe, guk berez argi dugu, egungo gazteontzat sare sozialak direla bai tresna garrantzitsu bat eta baita ere nolabait bizileku ordatu bat dago, ez? Bataz beste pasatzen ditugu 5 eta 6 ordu artean mugikorrari begira. Eta, zentzu horretan bertan nagusitzen diren ahotsak eta ulertzen dugu gu ez gaituztela ordezkatzen. Eta gainera, esparru hauek nagusiki erdaldunak izaten dira, ez? Orduan, hor gure helburu nagusitako bat nolabait ere presentzia hori bermatzea, bai presentzia euskalduna, bai gazte presentzia eta bai nolabait ideia politiko zehatz batzuk izango dituena. Horregatik ikusten dugu gure proiektu propioaren beharra, lehen esan dugun bezala, nolabaiteko autonomia izango duena mass mediako proiektuetatik eta makroproiektu komunikatiboetatik. Eta, ikusten dugulako ere badaudela beste eredu batzuk, ez askotan gazteriarentzat egiten direla gauza asko, baina ikusten direlako gazteak nolabait merkatu nitxo bat bezala eta ez guk egiten dugulako eta guretzat egiten dugulako. Eta horregatik jartzen dugu balioan ere gure lana. Erronka nagusia da Euskal Herriko gazteriarentzat norabide horretan jardungo duen referentzia digitala eta referentzia digitala izango duen eragile bat sortzea. Batez ere. Hautsi dezakegu ordena, ez? Hau ere, beste behin, pixkat, en parte bada, EHek bere astindu prozesu hortan egin duen hausnarketaren ondorio, baina baita ere, ideiak aukeratu behar dienez, baita ere, sartzen da pixkan ere subjetibitatea hemen, Baina, erronka nagusia esango genuke, ez? Dela euskararen aldeko mugimendu guztia pixkat Euskararen Errepublikari begira jartzea, ez? Horren beharra sozializatzea, aliantzak bilatzea, edukiz janztea beste eragile batzuekin batera, ez? Euskararen Errepublika baita ere izan behar da, beste abizen batzuk, edo beste izen batzuk izan behar ditu baita ere. Horrekin batera, edo horrera bidean, tokian toki, eta eremuz eremu alik eta borroka gehien piztea. Non dauden baldintzak Euskararen aldeko borroka bat sortzeko hori piztea, laguntzea, eta hor akuilu lana egitea.
Eta hor, Euskaren aldeko borrokak ere ulertzen ditugu hoien parte eremu euskaldunak sortzea. Eta hori da pixkat orain ikusten dugun Iñaki Jurrebasok egin duen ikerketa oinarrituta baita ere ez, ze garrantzitsua den euskaldunok trinkotzea eta eukitzea espazioak gure hizkuntzan hitz egiteko lasai ez, arnasteko. Osea, egon gara orain arte pentsatuz ezagutza maila ona genuela eta erabilera zela motivazioaren bidez bultzatu beharreko zerbait, eta hori importantea da, baina ez gara konturatu espazio gutxi ditugula euskaraz hitz egiteko ez, orduan espazioak sortza ere izan behar da horren parte importante bat. Eta espazioak sortu, irabazi, baita ere sarean, eta tokiko borrokak piztu baita ere sarean. Ikustea baita ere, ez espazio fisiko kaleko edo lantokietako edo ikastetxetako eremuak, baizik eta baita ere sareko espazio horiek. Gero, hirugarrena izango litzateke, gazteak euskararen borrokara batzeko eta gazteetasunetik euskararen borroka bultzatzeko bideak bultzatzea. Eta hor, gazte euskaltzaren sarea izan da pixkat faktore sorpresa ez, EH-ek hausnarketa hauek egin zituenan oraindik ez zegoen, eta hori zen erronka nagusi bat, eta gero sortu da modu espontaneo batean. Orduan hori laguntzea eta tresnak ematea baita ere hori politizatzeko eta indartzeko. Eta azkena izango litzateke euskal gintzaren barruan ez, adostasunak bilatzen laguntzea, adostasun zabalak, eragin gaitasuna handitzeko. Eta hor esango nuke baita ere ikuspegi, falta zaigula estrategia bateratuak eta horien gainean lan egitea ez. Adostasun sozial zabalen kontua badaramatza urte batzuk lantzen, baina gero adostasun sozial horiek ez badira materializatzen, ez badira eramaten aurrera, arazoa dugu. Orduan, eta orain adibidez hezkuntza legearekin ikusten ari gara ez. Badago hor, adostasun sozial oso zabal bat, baina gero, beste ez dakizen bat urtetarako aterakoen legea ez baldin bada norabide hortan, berpentsatu behar dugu adostasun sozial horien nahikotasuna eta nola egiten ari garen eta ze ondorio duen hori ez betetzeak. Orduan, estrategia bateratuak bultzatzea euskalgintzaren barruan. Bale. Nik hemen hori, Geruzak proiektuan bai markatzen ditut, edo markatzen dira bi erronka. Gero egia da, proiektu honetan bakoitzak ere bai jartzen dituela erronka individualak eta erronka propioak, baina orokorrean da alde batetik. Gaur egun pilpilan dauden gaiak euskaratik sozializatzea ez, eta Euskal Herrira zabaltzea, beste jende batek ere bai entzuteko, hausnartzeko eta kontsumitzeko, eta gero ere bai beste erronketako bat da erreferente gisa agertzea hezkuntza espazioetan. Hor egiten dena edo beti esaten dena da egokia dela eta behar dela hezkuntza espazioetan erreferenteak ez hori jarraitzeko edo behintzat gauza batzuk planteatzeko etorkizunera begira. Eta hori ere bai bada erronka bat ikusten zelako beharra erreferente euskaldun eta helburu batzuekin sortzeko. Eta gero ja hori individualak agian gehiago hori nola gorpuzten duzun, ze gai eramaten dituzun, ze bizipen, ze sujetu ze sujeturekin agertuko zaren, eta nola nola adierazten zaren Euskal Herriaren jendartearen aurrean, pixkat hortik. Ederto, orain aurrera begirakoak mai gainean, pixkat norbera datorren
tokira begira jarriko gara, eta pixkat, hemen holtzan daukagu Nafarroa, Bizkaia, eta Arabatik etorritako islariak, orduan, orain galdetuko izu eta berre zelan dagoen kontua zuen inguruetan, edo zelan, zelakoa den errealitatea. Nik esan behar dut, natorrela Nafarroatik, baina, jaiotzez, Nafarroako, Euskaren erdigunetik natorrez. Askotan ikustena Nafarroa bazterra bezala, eta Nafarroa osoa ez da bazterra. Nik uste dut hori ere hautsi behar dugula hiruko hori ez, EAE Nafarroa iparraldea. Ni nator Euskaren erdigunetik, naizta bizi naizen Iruñean, bai bazterra dela, eta ezagutzen dut Iruñetik berakoa baita ere, lan egin izan dudalako, eta hola. Orduan ikustut, alde guztitan orokorran egoera dela aurreko zikloak eman duenaren, eman ditun azken fruitua jasotzen ari garela edo ez, eta ikusten dugula hori ari dela bukatzen ez, eta falta zaigula txispa berria, falta zaigula, ja ez digula balio orain artekoak, eta ari garela asmatzen saiatzen hurrengo ziklorako narratibak, diskurtsoak, praktikak eta bar bilatzen. Orduan, motibatzaileak ez dira nahiko indartsuak, ezagutza maila kalitatea gazten artean ez da ona, kenduta oso herri konkretutan dagon naturaltasun eta egunerokoa euskaraz den leku gutxi horietan kenduta, gerozta zailtasun gehiago ditugu euskaraz suelto aritzeko eta kaleko hizkera izateko oraindik gehiago, eta erreferenteak hori baita ere lotuta dago, ez? Erreferente falta, hori, euskarazko referente falta. Eta orduan horrek ekartzen duena, baita hizkuntza baliabideak ez zeukitzea. Eta gauza graziosoak gazteleraz esan behar izatea, eta barrez. Eta hor badago baita ere, faktore importante bat dela ETV-ko belaunaldi batetik pasagarela YouTube, TikTok eta Twitch eta barreko belaunaldi batera oso denbora gutxian, ez? Eta oraindik ezin dugu jakin horrez ondorio edukiko ditun. Baina gu, dauzkagun zailtasun guzti horiek ditugunak gara EITB-ren belaunaldikoak, ez? Gure marrazki bizion guztiak euskaraz ikusten genituen, orduan orain guztia edo gehiena gazteleraz jaso duten horiek, gazteleraz frantsesez jaso duten horiek, ez dakigu nola, ez? Erantzungo duten. Hori orokorrean, eta gero, bereiziko nuke ingurune militanteak, ez? Eta hor, ez berdina da, jende militantea, aktiboa, eta hor ikusten dut, badagola narratiba, motivazio, munduaren ikuspegi orokor, ez? Zentzu oso baten barruan euskararen gaia sartzeko zailtasunak, ez dakigu zergatik hitz egin behar dugun euskeraz, bai, baina ez dugu oso argi. Eta orduan erantzun behar zaio galdera horri, eta behar diogu erantzuna galdera horri, ez? Zentzu politiko batean, zergatik zertarako den garrantzitsua euskaraz bizitzea. Eta hor, ikusten diren sintomak dira, ez? Horren zalantzen ondorioz, komunikazio, nik Iruñe herrian adibidez, nahiz eta gerozta euskaldunagoa izan printzipioz, eta nahiko modu azkarrean euskaldundu den. Lehen adibidez manietako leloak, kartelak, asambladak euskaldunagoa ziren gaur egun baino, ez? Eta, baude sintoma batzuk, kanpora begira ikusten dienak, hori ikustagazten dutenak. Eta gero orokorrean, despolitizazioak eta individualismoak kriston paper importantea jokatzuten ikustut, ez du gure burua ikusten talde bezala, baizik eta norbanako bezala, eta punto ez, kenduta pertsona militante honok, baina guk ere, guri ere eragiten digu ze horrek ez, munduaren ikuspegi horrek. Eta hor, uste dut,
individualismo, despolitizazio horrek eramaten gaitula fasismorantz, eta hor ikusten da, ez? Institutoetan eta bar, ze joera, ze diskurtso indartzen ari diren, eta mutil kuadrietan, adibidez, eta uste dut horre euskara izan daitekeela klabea, ez? Ze mutil gazte kuadriak agian sexu, genero ardatzetan bere burua ikuste dute dominante, langile ardatzan, baita ere uste dut politizazioa falta dela, ez? Berdin, baina badagonez akomodazio bat, hori ere bilakaerak lagunduko du hori politizatzen seguraski, baina euskeraren arloan hor lortzen badugu asmatzen politizazio bat, neutralizatu daiteke baita ere joera hori, ez? Eta Euskal Herrian badugu bentaja hori politizatuz gero ongi, baita ere buelta ematen altzaiola edo beste, ez? Indartu dezakegula joera aurrerakoi, eraldatzaile, iraultzaile hori. Eta orduan, hori, pixka lehen aipatu den burbuilaren ideia hori gainditza ustut oso importantea dela, ikustaraztea gazteei eta gazteok gure artean sozializatzea bizi ditugun burbuila horiek direla erresistentzia espazioak, baina errealitatea, munduko errealitatea zein den, ez? Eta zeintzu dien joerak, eta horregatik dain importantea politizazioa eta errealitatearen ezagutza zientifikoa, zein den errealitatea, ez? Propaganda eta kanpo itxura eta uste horien gainetik, zein den errealitate gordina. Eta hori, ustut, hortik joan behar dela pixkat. Ze zapalkuntzak daude gerozta kamuflatuagoak. Bueno, gure inguruan, ni nator Uribe kostatik, ez, Bizkaiko kostaldetik, Bilbo metropolitarretik, eta, bueno, pues gure herriko testu ingurua da por bat, badaudela kultura elkarte batzuk nahiko indartsuak, baditu ere bi euskara elkarte, egia da nahiko udalarekin harremanetan ibiltzen direla, eta apur bat badagoela proiektu batzuk, ja historikoki asko funtzionatu dutenak eta horretara dedikatzen direnak, eta gero, badaude batez ere elkarte batzuk kultur programak ateratzen dituztenak eta kultur eskaintza egite dutenak, nahiko potentea direnak, ez? Asebarri kultur elkartea daukagu, gero ere herrikoaren bueltan abian kultur elkartea, Bentaranoa elkartea ere, baditugu hor batzuk. Kontua, hauek ze bateraino, hauek ze ez dakigu ere oso urruna llegatzen diren, ez? Badaukate referentzialtasun bat, ere bertso eskola potente bat daukagu, eta euskeraz jardun nahi duenak badaki nora joan behar duen, baina, gero hori jakitetik pauso ematera, hori ikusten da, ez dagoela igual, jarraipen handirik, ez, edo jarraikortasun handirik. Vale. Gure ingurua. Gure ingurua da, esango nuke orokorran dela nahiko inguru erdalduna, eta euskarak ez dauka behar duen lekua. Hor gertatzen dena da, justo Gorbei aldean, badagoela, edo badaudela jente euskaltzale oso potenteak, hori ez pixkat lehen banatzen genuen, ez? Inguru militantea eta beste ingurua. Egia da agian inguru militanteak sortzen dituela baldintza batzuk, ez? Euskararen borrokak aurrera egiteko eta euskaraz bizitzeko, ez? Minimo batzuetan, baino ere badago agente bat ez dagoela militantzia espazioetan eta ere bai daukala euskal pertenentzia hori eta hori euskaraz ez bizitzeko, sentitzen duela, ez? Ezin dela bizi gure inguruan euskaraz.
Eta hori, bada, hor gertatzen dena da ere bai, justo badaude ez, dago herri eskola Izarran eta gero dago Murgian eskola, herri eskola bai da eredua eta orain arte aldaketekin, aldatzen ari den bezala, baina orain arte bai bermatu izan dela gutxieneko euskalduntze bat ematea, baina gero DBH-era pasatzen zarenean nahazten zara erderaz ikasi dutenekin eta euskaraz ikasi dutenekin. Orduan ja hor baldintza batzuk joaten zaizkizu eta horrazten da pixkat beste inflexio puntu bat eta beste utxune bat euskaraz bizitzeko eta zure egunerokotasunean hori bai hitz egiteko. Gero komertziotan eta horrela gehienetan ulertzen dute eta hitz egin daiteke, baina horre bai batzutan konfrontazio batzuk egoten dira eta horrek ere bai suposatzen du beste karga bat eta beste motxila bat, ez? Eta batzutan konfrontazio horrek ere bai nekatzen du. Eta herri bat denean eta pixkat denak ezagutzen garenean ere bai konfrontazioak, zure irudiak eta nola gorpuzten zaren herriaren aurrean ere bai markatzen zaitu eta egiten da hor banaketa bat eta orduan pixkat horrek ere bai hori ez mindu, baina batzutan amore emateko baldintzetako bat da euskararen borrokan. Vale, orain ingo dugu zenbait gazteren hitzak ekarriko ditugu eta horren inguruan ze iruditzen zaizuen aipatuko dituzue eta orain entzungo dugu lehenengoa. Bai, ibizitzet oso arriskutsua, diskurso zaten duena, kasi, inkluso mesede ere badela hori. Bueno, ez dut uste euskarari mesede egin duenik euskainolak. Nera dut euskainola gaztelania baino? Bai, ados. Baina, handak kontutan izan da, euskainola ari zarenean, izketan euskainolez ari zarenean, ari zaren hasten gaztelania euskera, eta ez dira, baldintza berean dauden bizkuntza. Ez, zeinek irabaziko du pulsoa bietan. Besterik gabe, ni gezurra egiten zaite esatea laguntzen duenik euskarari. Kondenatu gabe, eta nire dut, traketx, euskainolez eta denek egitea, ez egitea baina ufa, Ia, kontuz horrekin, nire. Ondo entzun da eta... Bueno, aipatzearren entzun dugun audioko hizketan zegoena Usue Reizen eta Zulora programaren baitan grabatutako. Vale, a ver, justo euskainolaren movida bai da pixkat, azken aldian gure artean ere bai asko hitz egiten dena ez, eta da nahiko salseantea edo gustatzen zaigu ere bai hitz egitea honi buruz. Eta nik hemen markatuko nituzke ere bai bi puntu bat, egia da kontuan izan behar dugula ez, eta ikusi behar dugula nola ari garen euskainolaren erabilera, edo ez, bagabiltzala euskainolaren erabilera konstante batean, eta hor ulertuta hori hizkuntza zapaldu bat eta hizkuntza zapaltzaile bat dagoela, bai hartu behar dugula pixkat pintzekin. Joan daitekelako eskuetatik eta ezin dugu etorkizuna ezin dugu etorkizuna ikusi, baino gauza batzuk agian bai pentsatu ditzakegu eta norabidatu ditzakegu ez izateko kaosa. Baino, hemen ulertu behar da ere bai, ze testuingurutan gauden eta euskainolak ere bai zenolako pertenentzia sentimendua sortzen duen. Ez da berdina
inguru euskaldun batean bizitzea edo inguru ez euskaldun batean bizitzea. Zuk euneko eunean ezin duzunean ezin zarenean euskaraz bizi, horreire egiten duzu pixkat salbazio bat bilatu edo defentsa bat bilatu hizkuntzarekin, eta uste dut euskainola horren errefleju dela. Zuk nahi duzu euskaraz bizi, baina ezin zara euneko eunean bizi, ez? Eta batzutan jotzen gara, edo jotzen dugu horretara. Pues bueno, egingo dut euskaraz, baino sartuko ditut gauza batzuk ere bai, jende gehiagoren gana hurbiltzeko edo bestera batera aritzeko. Gero ere bai, hemen sartzen da beste puntu bat dela formalismo, ez? Euskarak ze formalismo daukan eta noraino nahi dugun euskara formalizatu. Eta ere bai hor, da aztertzea eta ikustea ze espazioetan gauden, eta nola egin euskara. Baino, hemen jarri dut pixkat kontzeptu bezala, edo nik pertsonak ez dut nahi izan senyoro kulto bat, ez? Niri ere bai euskainolak pixkat tiratzen dit mamarretxeotik, beste eredu batetik, ez? Eta uste dut horri ere bai aitortza egin bat zaiola. Niri egia esan da ez bat kriston nagia ematen didana. Batez ere daukadarako sentsazioa egiatan ez dagoela eztabaida hori, osea, pizten dela beti leporatze bat bezala, eta normalean nik uste dut gure harremantzeko esparru naturaletatik kanpo ematen dena. Hori esan da, nik uste dut komunikatzen garen guztietan, komunikatzen garen hizkuntzan komunikatzen garela, beti hartzen ditugula beste hizkuntzetako hitzak. Ez, adibidez, erderaz ari zanean beti hartuko dituzu inglesekoak, eta euskeraz ez erderakoak bakarri baita inglesekoak, ez? Eta, zentzu horretan nik ez diot arazo handiegirik ikusten gainera, gustatzen zait apur bat edalontziaren metafora, ez? Joten bagara ikustera edalontzia erdi utxik edo erdi beterik dagoen, importanteena da jakitean nola zegoen lehen. Eta jende asko igual ari da euskainolez egiten, baina lehen espainolez bakarrik egiten zuen. Orduan, hau nola baitere bada aurrera pauso bat, eta igual prozesu horren baitan joango da gehiago euskalduntzen. Ez dakit nik da adibidez kuadriaren adibidea daukat, ez? Ez dakit interneteko bideo barregarri baten gatik hasi ginen apur bat euskaraz egiten hori imitatzen edo, eta gaur egun ekarri dugu apur bat horren ari da euskara kuadriara, ez? Eta, badela prozesu bat ere, eta hori, ez dakit, lehen dena erderaz egiten zuen pertsona bati, eta orain, euskainola egiten duen pertsona bati, leporatzearik eta hori egiteak, ez dakit nora eramaten gaituen, eta ez dakit zeuzetarako balio duen. Ez bada, norbaiten egoa puzteko. Gero hori esan da ere, guk klaken euskara hutsean egiten dugu gure lana, eta horretarako ere arrazoi batzuk daude, ez? Hasteko, askotan gauzak euskara hutsean egiten direnean, bada ere erakusteko euskaraz egin daitekeela, ez? Esparru espainoletatik askotan esan delako euskara dela hizkuntza bat gauza batzuetarako balio ez duena. Eta bada apur bat ere erakustea hau ere egin dezakegu. Batez ere esparru batean, zeinetan oso erdaldua gundua dagoen, esparru digital izan daitekeena bezala, ez? Gero, hizkuntza minorizatu bati lekua emateko, eta gurea delako. Beste gabe, apur bat, bide horretatik. Eta, gure helburua sare sozialetan euskararen normalizazioa bermatzea edo bultzatzea denean, ulertzen dugu gure edukia euskara hutsean izan behar dela. Uste dut noiz baita eduki dugula hor, ez gatazka, baina, igual azpititulatu beharra, uste dut eduki genuen elkarrizketa bat Donostiko gazte migratu batzuekin, eta, horrelako kasuetan, baina oro har, gure edukia euskara hutsean egiten da. Nik uste dut zure kuadria aipatu duzu, eta hilo horretatik nik uste dut klabea dela norabidea. Osea, non eta norantz. Osea, Mendillorri batean, Iruñeko auzo bat ezak ezagutzen, Mendillorri batean gazte kuadria batek, edo zeinek, euskainolez egitea da aurrera pauso bat. Eta inkluso
esango nuke, izan daitekeela zubi bat, ze zuzentasun hori, ez, Euskaldunak badugun euskera sortzez garbia, ez, eta da ikuspegi bat superburgesa eta super kristaua, ez, euskera ez da ukitu behar, zaindu behar da dagon bezala, ez, betianik eta betirako garbi, ez, osea, euskera ez zikintzeak ekartzen duna da, barrera handiegia eukitzea, euskeraz hitz egiteko zailtasuna duten horiek euskera hurbiltzeko, ez? Orduan, euskera zikintzea da bide bat oso ona izan daitekena kontestu batzuetan. Orduan, mendillorri batean euskainola izan daiteke oso sintoma positiboa, dijoalako euskara arantz, gazteleratik datorrelako, ez? Gaztelera hutsetik, D-ereduko ikasle, gazte kuadriak. Baino leitza batean edo lazkago batean euskainola da kezkatzeko sintoma bat, eta hori ere gertatzen ari da. De hecho, lehenengoa ez da gertatzen ari, eta bigarrena gertatzen ari da. Orduan, hor ikusi behar dugu zergatik den, eta aipatu ditugu erreferente faltak, euskerazko espazio informalen faltak, eta hortarako adibidez Iruña batean laba bezalako espazio bat da klabea, ez? Kaleko hizkera informala, gazte hizkera sortzeko behar dira hortarako espazioak, ez? Eta laba bat adibidez lortzen ari da hori bere txikitasunetik, egiten direlako gauza pila bat eta bada espazio bat gazteak elkartzen direna, gazteak eta ez gaztea, baino eta olako espazioetan, olako arnasgunetan sortu daiteke kaleko hizkera. Nik uste dut kaleko hizkera hori, euskainola dela kaleko hizkera baten, kaleko euskera baten faltaren sintoma, eta orduan ikusi behar duguna da nola sortze ditugun espazioak kaleko hizkera hori euskalduna sortzeko, ez? Eta hori ezin dugula ahaztu denbora guztian zikintze hori positiboa izan daitekeela, baina bizkuntza desparekatu eta diglosia egoera batean bizi garela, orduan denbora guztian iparra eduki behar dugu garbi. Bale, oraingoan daukagu bigarren audio bat, eta, kasu honetan Ametsa Aranguren da, ibilbediko kidea, eta, baitere kontseiluanko kidea. Eta, oraintxe entzungo dugu. Proiektu batzuk betetzen dutenak justo Iruña bezalako leku batean eta euskarak leku duen bat izan bezan bete behar duen gakorik import. Euskara salbatu behar delako. Horrekin nire belaunaldiak ja ezin du gehiago. Gure belaunaldiak ezin du gehiago. Jazta. Nik uste lortzen ari dela.